Kirmen, egun txapaldizkaria Nafarroako eragileak elkarrezketatzen ditut, eta zu Ondarroakoa zara. Aitzaki argumental bat eman beharko dugu, zergatik elkartu gara gaurkatak eraken? Liburua aurkezten dudalako, nire azken novela, Izurdeen aurreko bizitza, eta elkarrekin aurkezten dugulako. Laguntza eskatu didazulako, eta hor dago azalpen luzeago bat, oso aspaldi denik ezagutzen dugu elkar. Ez da hitoritzen zaren zehazkin non? Txekian. Hori da. Praga ondoan laugarren internazionaleko kanpaleku batzuetan. Hori da. Zizan ez el 80 edo, arresia erori berritan, ez da? Erori berritan, eta gainera nabaritu egiten zen, ez? Joan ginen herria ere oso garai sozialistakoa zen, eta batean Europa osoko gazteak ara joan ziren, eta ni uste dut kaos bat izan zela beraientzat. Aitzolara maiorekin joan azien, Bai. Eta begira horrek lotzen gaitu pixka bat, ni joan nintzen besteak beste Aitor Balbasekin, eta Aitor Balbasa Katakrakeko sortzaileetakoa, eta ere gehiago ideia auki zuena, Katakrak sortzekoa, eta bultzatzaile nagusietakoa, beraz kokatzen. Beraz hor laurok ibili ginen. Eta Mikel Uarte ere bai. Mikel Uarte, bai. Osasunako frankismoak errepresaliaturiko Osasunako kidei buruzko 3 liburu atera dituztela. Traitako batean, halako poema egin duzu. Bai. Kaiuelaren omenez. Bai, Kaiuelaren omenezko, eta Kaiuela gorde zuen erlojuaren omenezko poema. Gutxitan gertatzen da, baina itzulpena hobea da poema jatorrizkoa bai. Nik uste du bai. Egokitu baitzitzaidan zeratzea. Hau ipatu nahi nuen, besteak beste, 80etik ezagutzen dugu elkar, eta maizegia kaso jo dugu zure gana halako marroiekin egin ediazu poema bat liburu baterako, kolaboratuko duzu Euskal Herri Irratian, Intxumisaren urteurrena ospatu behar dugu, eta etorriko zara, eta beti etorri izan zara utxik egin gabe. Nola dara mazu, marroigintza, ze bada idazle izatearen alde bat? Marroigintza da gure sektorea. Gure sektorea. Ni pozik hartzen dut, adibidez, Mikel editu zidanean, poz handia eman zidan. Eta gero, Katakrakera etortzeko ere gogoa nuen. Egon nintzen Mikel Urdangarinekin batera diskaliburu aurkezten, baina geroztik naiz etorri eta banuen gogo handia ona etortzeko. Eta ez da bat ere marroia. Uste dut, gainera garai hartatik ona elkar ezagutzen duguna, ederra da, ze aitzakia bat da elkarrekin egoteko, ez? Bai. Marroigintza zubi bezala. Formulatzen dugu. Kamiseta, marroigintza zubi. Bai, hori da. Aldatu da, orduan zenuen kontzepzioa ez da esan militantziarena, engaiamenduarena, politikarena, eta orain daukazuna, Kirmen? Ez da aldatu, ez da bat ere aldatu, eta liburuan ikusten da, hori dago liburuan. Orduan ara joan ginen laugarren internazionaliko, edo inguruan genbiltza. Kuarta internazionale. Ez ginen ortodoxoenak, zerragun horrela zuta biok. Hori da nire akats, edo bertutetako bat, ortodoxia ez maitatzea gehiagi. Oso heterodoxoa naiz edo zertan. Eta politika arretaz Euskal Herriko konparazioa New Yorken egonagatik ere. Bai, jarraitzen dut, eta gainera han ere halako buelta bat egon da. Gu horra joan ginen, gero urrengo urtean, joan ginen Berlinera, bizi izan ginen etxe okupatu batean, eta hori dena, eta gaztetxetan ibili ginean, da, urrengo urtean, eta Pragatik, esan ez gara itzuliko Iruñera. Urte berean? Eskotera, bai. Eskotera, Berlineko eskotera. Ze ona. Segi, bai. Bai, hori da. Segi, eman egurra. Bai, eta garai hori bizizan genuen, Euskal Herrian ere bai, oso giro berezia zegoen, insumizioa, gaztetxeak, dena, irrati libreak, eta gero, ez dakiz gertatu zen, egon zen alako erosotze global bat, jendea bertan goxo egitearen aldeko edo agertu zen, ez dakit, deno bihurtu ginen aberats gai edo, ez dakit nola esan. Egon da alako militantziaren krisi bat. Bai, krisi bat egon zen, garai hartako moduak ere, eta gaur egunekoak diferentea dira, ez da? Eta orain, ikusten dudana da, baita New Yorken eta baita hemen ere, alako buelta bat, mundua egingo dugu bizigarriagoa, egingo dugu humanoagoa, egingo dugu hobea,
eta mugimendu handia dago bai hemen eta bai han, ez? Pixkat, militantziarena, gauzak irakurri, gauzak antolatu, justua den horren alde egin, eta horrek poza ematen dit, ez? Bizipoza emate dizu. Bai, alako buelta bada. Emate dizu, New Yorkeko oroar emate dizu bizipoza edo indarra edo, esaten zenun salto bat egin nahi zenuela literaturan, zure idazkeran, eta New Yorkek horretarako indarra eman dizula. Bai, nik uste du baietz. Hor, bizitzan etapa daude, eta izan zen etapa gaztetxeroa, da insumizua, gero etapa lasaiago bat, Zuek punkiagoak zineten gu baino, Zuek punkiagoak zinetela gu baino. Esan erote, Bizkaiko kostalde horretan, ez da, Nafarroko herriberakoak bezalakoak zarete. Bai, piperrak eta bai. Bueno, eta gero, etortzen da umeen garaia, eta hori, pixkat, ez, gauzak beste arabatera ikusten dituzu, eta orain berriro, ez, buelta hau. Bueno, etapak daude bizitzan, eta bat, izan da orain New Yorkekoa, umeak azixe zeudela, zazpi bost urterekin, aukera hau sortu zen, bekarena, New Yorkeko liburutegi publikoko bekara aurkeztea. Hau izaten da beka bat, novelak idazteko edo poesia idazteko. Eta hori, aurkeztu nintzen, euskeraz idazteko novela bat egiteko, eta baietz esan zuten, ikaragarria. Horrek New Yorki buruz asko esaten du. Joyce Ulises zuela Parisen, eta Kafkak Pragan, Alemaniara zidazten zuela, eta badaude aurrekaria. Badaude aurrekaria, Beckett bera ere bai, ez? Eta nik euskaraz idazten dut, han ere euskaraz idatzi dut, eta beti jarraituko dut euskaraz idazten, baina hon egin dit ara joateak, eta gure iragana, gure herria, gure bizitza handik ikusteak, ez? Pixkat, Italo Calvinoren... Berpiztu hemen dizu. Euskalduntasuna berpiztu hemen dizu. Sendotu, berpiztu esan duzu. Berra dizkidetu naiz, nire iraganarekin eta nire, ez dakit, nire euskaldun, sekula ez naiz esan, ez euskalduna, Baina, elkarrezetan batean esan duzu, sendotu dit euskalduntasuna. Sendotu bai. Ez que handik gauzak askoz argiago ikusten dira, ez? Eta, hemen beti gabiltza hor pixka beldurrez bezala, ez? Hau ez mindu, bestea ez mindu, beti bitartean egon behar hori, euskal idazlea da, euskara atzean daraman hori, nik behintzat hori sentitu izan dut noizbait, ez? Zu presio handia. Presioa, eta Kirmen Uribe, nien ez Kirmen Uribe, naiz Kirmen Uribe euskaraz idazten duen idazlea, itzuli izango dena, ez dakiz, eman behar duzu euskararen irudia, eta ez zure irudia. Eta hori gertatu izan zait, orain arte, ez? Edo urte batzuetan behintzat. Saria eta gero. Azken urteotan suelto dago, somatzen zaitut. Azken urte luzeetan, azken 5 urteotan. Bai, elkarrekinetik aurrera, ez? Elkarrekin esnatzeko ordua eta gero igual. Bai. Agerraldi publikoetan diot, Bai. Orduan, berabaki dut, Kirmen Uribe izatetik Kirmen izatera pasatzea. Eta nire iritziak eta libreki izatea, eta jendea pentsa dezala nahi duena, euskarari buruz, euskal idazlei buruz, eta nahi duena, gu holakoa gara eta punto. Ez dut bandera, erreko ni neu izan da, guztiz kontrakoa. Irudipena daukat, azken eleberri hau, Kirmen nor den, garai haietako Kirmen egungoa, esan dut, Kirmen nor izan den, nor den, ulertzeko tresna ikaragarria dela, oso argigarria. Bai, bada, gauza asko kontatzen dira, biluztu egiten naiz liburuan, gai askotan, baina bada, azkenean Rosika Schwimmerri buruz, ez, hitz egiten da hasieran behintzat, sufragista bat, hungariarra, judua, oso eskerrekoa, gero ihes egin behar izan zuena, Hungariatik, ez zutelako ondo ulertzen pertsona hori, estatu batuetan ere gaizki hartua izan zen, oso aurretik zijoan Rosika. Eta figura hori aurkitu nuenean, esan nion eure buruari, hau da nire haurtzaroa. Hau da garai hartan sentitzen nuena, ez, edo gure hartzora oso berezi esan zen. Paralelismo bat atzematen zenuen, Rosikaren, familikoa balitz bezala. Hori da, nire izeba balitz. Izeba Rosika. Rosikaren
eta zuen amaren eta zuen izeben artean. Bai, ikaragarrizko paralelismoa. Eta hori aurkitu nuenean, Rosika aurkitu nuenean, esan nion eure buruari, hau da itzakia gure haurtzaroa hitz egiteko, ez? Ez geunden bateatuta, beste guztiak gurutzearekin joaten ziren, ikastolara, baina gu ez dakit, ez? Gauza asko zeuden, familiaren kontzeptua ere oso zabala zen, kuadrilako umea ginen, ez ginen gure gurasoen umeak, oso gauza berezia zen, eta ikusten nuen ama eta izebak batez ere ez, gazteagoa zirelako, zijoaztela oso aurretik. Bereik esaten zituzten gauza asko gero bete egin dira. Euskal politikan ere bai, ez? Garai hartan ja, ez zuten, naizta iraultzaileak izan, ez zuten ikusten indarkeria bidea zenik, feminismoaren oso alde zeuden, da garai hartan gizartean hori feminismoa etzen orain den mainstreama, etzen, inolaz ere. Gizartean zeuden poltsak, arnaz hartzeko poltsak, egia da, lagun artea, zeuden, girotxoak, Iruñan bertan ere bai, ez? Non ahaltzinen izan iraultzailea. Baina ideia horiek, ez zeuden oso ondo ikusiak oroar gizartearengan eta ezker sektorean ere, joan izan dira, bai feminismoa, LGTBQ, bakezaletasuna bera, hasieran oso, zalantza asko sortzen zituzten. Eta orain ja, onartuak izan dira. Baina, garai hartan ikusten nuen, korrontearen kontra bezala, izebak eta, korrontearen kontra, eta gainera gu ere talde hortakoa ginen, umeak izanik. Baina gero nerabeak eta gazteak eta... Eta hori da, gero pixka bat hobetzen joan zen, ez? Baina kontatu nahi nuen haurtzaroa inbitxi hori lotua Rosikaren figurara. Beira sartuko gara liburua, baina horintxe, akordatu nahi, zure gaztaroa eta filologia ikasi zenuen, Sautrelan hasi zinen lanean. Garai haietan jada, inor gutxik ezagutzen zuelarik Kirmen Uribe, zinen argi zenuen, prestatu nahi zenuela idazle izateko, nire gogoan dut, eta txunditurik ikusten ninduen. Bai, oso argi neukan hori, Nahiko lotxatian nintzen garai hartan, eta ez beti beldur hori, argitaratzeko, eta neure burua publikoki agertzeko, ez? Baina oso argi izan dut beti, nik uste dut, institutu garaitik. Nik zentzurik onenean dio, prestatzen ari zinelako, eta ikaragarri irakurle fina zinen, eta oso jarrita horretara. Bai, eta italian egon nintzen literatura konparatu ikasten, horretarako, Sautrelan egon nintzen ikasten baita ere, Miele Lustondo, eta lantalde zoragarri batek. Handia. Lantalde zoragarriarekin. Eta momentu batean ja esan nuen, beira, nahikoa da. Gatozen liburua. Publikatuko dut poema liburua, eta Sautrelan bertan egin zidaten lehengo elkarrizketa, oso polita izan zen hori. Liburu iraultzailea, gogangarria eta mugarri bat poesiaren historian, baina gaur beste liburu bat buruz hitz egitera etorri gara. Az gaitezen, 3 zati ditu eta berehala aletuko ditu, baina horren aurretik. Egitura. Ze ariketa berezia egin duzun, ze lan egin duzun, egitura hori bilatzen, idazkera jakin bat bilatzen, animaleko lana somatzen da. Bai, lan handia dago, eta han hori ere ikusi dut, ez? New Yorken egitura lantzen dute ikaragarri. Ikusi entzunezkoak ikustea besterik ez dago, edo hango literatura gaurren egunekoa. Telesailen referentzia ipatzen ari zara behin eta berriz, ez da? Telesailak hartuz ezin dela idatzi eleberri bat 19. edo 20. mendean bezala. Ez, edo bererek idazten dituzten eleberriak, ez? Formari garrantzi ikaragarria ematen diot, eta denbora eta espazio jauzi hauek, perspektiba desberdinak, espero ez dituzun twist horiek, ez? Eta, bai, nik argi neukan novelak forma oso berezi izango zuela, 3 zati izango zituela, eta zati bat kontatuko zuela gizonezko batek, beste zati bat emakumezko batek, eta azken zatia umeek. Laburra, baina unkigarria, baina ez gaita. Nola ere zuk ez bezala, izan ere zuk flashback batzuk egite dituzu, egunerokoa dago, baina gero iraganeko hainbat kontu, eta ni saiatuko naiz hildo kronologikoa mantentzen gutxi gora bera intza zatiei dagokienez. Lehendabizikoa oso landua, oso literarioa, hor kontatzen duzu hurbilpena
Schuimerrengana, Rosika Schuimerrengana nola egiten duzun, eta hurbilpena nola egiten duzun, New Yorkera nola egiten duzuen, zuk, zure bikotekideak eta zuen seme-alabek. Bai. Hor kontatzen da, Schuimer, bekaren urtea da azkenan, ez? Bekaren ikasturtea, 18-19. Eta zati luzea da, ze, garaia ere luzea izan zen, eta kontatzen da liburutegira nola joaten naizen, edo den uri, eta nola den han kokatzea, New Yorken kokatzea, pixu bat lortzea, asegurua lortzea, liada bada, migratzailea izatea zer den han, ez? Hizkuntza bera ere, bai, gauza asko. Baina... Ekonomikoki gaizki pasa duzu sasoi horretan. Bai, ekonomikoki ere zailtasuna pasatu ditugu, bai. Ni horrek harritu nau, ze uste nuen, arestian aipatu dituzun titulu horiekin guziekin, itzuliena, eta merkatu gehien duen euskal idazlea izan da, nola eta esateko, hortik bizitzeri bintzat egonen zela. Bai, bizitzeri badago, baina Euskal Herrian. Euskal Herrian, New Yorken ez, ordea. New Yorken ez. New York oso garestia da, oso lehiakorra da, mundu osoko jendea dagoan, eta gero oso zaila da, hango sistemara egitea. Hemen jaio bazara, argi daukazu, ez? Asegurua daukazu, badakizu gutxi gara bera nola funtzionatzen duen hezkuntzak, hori dena. Baina ara joan da, dena da berria. Eta ez dakizu ezer. Gauza horiek nola egin ere, ez? Kontu korronte bat nola zabaldu ere ez dakizu. Eta telefono mugikor bat nola lortu ere ez dakizu. Telefono mugikor bat erosteko kontu korrontea eskatzen dute. Eta kontu korrontea zabaltzeko mugikorra eskatzen dute. Orduan, ez da gauza raro bat. Torribili behar zara erdi guzurretan, azkenen lortzen duzun arte, ez? Eta hemen ere gauza bera gertatzen zaie emigrariei, ez? Hemen Europara datozen behin. Nik uste urbildu zarela asko, nengo migrari. Bai, oso osasungarria izan da zentzu horretan. Badago hori, dendabiziko zatian, bizipen pertsonala nola esateko, baina badago ere hurbilpen hori Schuimerrengana, eta hor badago, bitxikeria bat, analogia bat egin duzu inoiz Oskar Alegriaren Zumirikirekin. Oskar Alegriak zabaltzen dur kutxa bat eta hortik oroitzapenak ateratzen dira. Zu joaten zara New Yorkeko liburutegi publiko horretara topatzen duzu. Hango langile bate Schuimerren lagun mina zen. Edith, ez da nola oskatzen den? Wienerrek idatzi behar zuen liburu bat, bere lagun mina zen Schuimerren inguruan, ez zuen amaitu, baina utzi zituen, zenba dira, 176 kutxa. 176 kutxa, bai, Zumiriki, me encanta. Ni Oskarren, gaztea ginenean, ertzainaken fans #1 nintzen, da orain Oskarren fan ikaragarrian. Zale biota labio, izan gara hor. Eta Oskarrek gauza bera egiten du, bere burua sartzen du filman, eta elementu errealekin jokatu egiten du baita ere, diskurso bat eraikitzeko. Gero azkenean diskurso bat eraikitzen du, ez? Kontatzen du bera nahi duen eran, edo berak hautatzen duena sartzen du azken bertsioan, eta beste gauza batzuk kanpoan geratzen dira, ez? Azkenean nik ere gauza bera egiten du, nire bizitzako zatia daude hor, elementu erreala daude, baina gero moldaketa badago diskursoarena, ez nola kontatzen duzun. Eta bai, lehenengo zatia hori da. Han gaude, New Yorken, eta kutxak zabaltzen ditut, 176 kutxa. Ze Edith Wiener hau zen Rosika Schuimerren idazkaria eta laguna, baina 20 urte gazteagoa. Orduan, otu zitzaion berari, idatzi behar zuela Rosika Schuimerren biografia. 40 urte egon zen idazten liburu hori, sekula ez zuen amaitu, oso borgianoa da, ezin bukatutako liburua, ez? Eta nik hori aurkitu dut, bere apunteak, bere kapituloak nola berriazten zituen, nola gehitzen joaten zen, ez? Gehitu eta gehitu, eta hori zabaltzean, nire kutsak zabaldu dira iraganekoak. Eta hor, esan dezakegu oso kirmenen
lehen zati bat dela, nola esateko, autofikziotik oso gertu, alter egoaren izen asmatzeko tenorean, ez zinen gehiegi nekatu, Uribe. Bueno, autofikzioa oso landua, oso literarioa, oso goi mailakoa eta oso ona, baina halako batean, pandemia iristen da, horrek nolabait ere errealitatean eteten du idazte prozesu hori, eta hor sortzen da, bigarren ahots bat, beste ahots bat, akaso espero ezkenuena edo irakurlea pixkat ez ustean harrapa dezakena, izan ere, autofikzioaren zea horretatik guztiz ateratzen da, beste kontu batean gaude. Bai, eta hori berariaz egin dut, apropos egin dut. Ez nuen liburu autofikzional oso bat egin nahi, eta gainera, pixka bat horrekin hautsi ere egin nahi nuen, liburu berean, liburuan bertan. Orduan, lehengo zatia, bai, oso landua dago, ikaragarri landua dago, egia esan. Esaldi bakoitza zizelkatua eta gainera, ikusten da, idazle baten liburua dela. Nolabait, novela, dei diezaiok egun hori, lehengo zatia da. Da, bukatu gabeko novela. Bigarren zatian ja dago, fokua aldatzen da. Ahots zuzenago bat, ez horren literarioa. Bai, jolas autofikzional horrekin apurtu egiten da, eta bapatean, egilea bera, personaia bihurtzen da. Eta beste baten ikuspegitik. Hori da, ez du esan oraindik, egilearen bikotekidea, realitatean nerea eta kasunetan Nora, horre ez zara erotu. Praktikoan ez. Baina, azten zaio idazten, akaso pandemian askok egin zuten bezala, non egonen da, nire lagun mina izan zen hori, zer pentsaman zigun askori pandemiak eta ikitugun harremanak, eta hor, azten zaio idazten Maider lagun minari, ezta? Azten zaio idazten gutun luze bat Maiderri. Orduan ikusten da uri, baina kanpotik. Eta hori ikaragarri gustatzen zitzaidan, ez? Idazlearen bizimodua, nola uzten duen novela, gero berra hartzen duen gitxi gara bera gogoan diri gabe, norak berak bultzatua edo lagundua. Eta bai, orduan ikusten da dena kanpotik, eta hori da, formak berak esan nahia du, hori Walter Benjaminek esaten zuen. Formak aldatuko du literatura, formak berak esan nahia du. Orduan, bapatean egiten da novela itxi egiten da, edo bukatu gabe utzi egiten da, Edith Wienerrek egin zuen bezala, eta novelaren bigarren zati osoa emakumezko batek kontatzen du. Emakume horrek izten du eleberria ere, hor trampatxo bat dago, badirudi batari mutur izteke geratuko direla, baina gero lotzen ditu guziak, euntzen ditu guziak. Euntzen ditu, bere erara euntzen ditu, eta hori ikaragarri gustatzen zen. Gauza bat, abisatu egin nion honi, Leire Lopezi, Susako editoreari izan nion. Oso gustora nabil irakurtzen da hori, zaten zidan, lehengo zatiko kontuz dena, ez? Eta, ze gustora, eta Leire, eske, bigarren zatia desberdina. Oso irristakorra, Kirmen, esan duzu, horregatik, eta lupa askoki dituzula, gaina hater asko bada euskal kulturaren munduan eta literaturaren munduan. Hori ere osasungarria da. Bai, baina oso irristakorra zen emakume baten ahotsarekin idaztea, irakurre bezala esanen dizut, osongi gainditu zula ataka, baina ataka estua zen. Oso estua, eta gainera hilabeteko nintzen horrekin, hori lantzen. Landu eta landu, Leire izan dut ondoan, Nora ere bai, nerea Nora, eta beste irakurle emakumezko batzuk ere bai lagunak. Eta iesan Leirek asko lagundu dit, Susako editoreak hanka ez hartzen. Eta azkenean, hasieran, pizkat, kostatu edo egin zitzaidan, baina, ez gehiegi. Harrapatu zenuen, ez? Bai, bere alas eta sartu nintzen Noraren azalean, eta erabat Nora nintzen. Idazten da Nora nintzen. Aztu nintzen, uri, kirme, eta mundu osoa, eta erabat emakumezko sentitu nintzen. Bueno, esan behar dut, naizela gizonezko sentitzen ere. Maskulinitate berriak eta dekonstrukzioa. Zalantza erabateko baditu. Baina, hautziko dugu. Aipatu ditugu telesailak eta idazkera mota hori, eta hemen, spoilerrik ez du eginen, baina zuztekoren bat bada, eta kresala, eta ondarru nolait ere, edo galtzen ari den arrantzale mundu hori saltzen da, zure
leitmotifa pixka zure literaturun unibertsoan, hori ere badago liburu honetan. Bai, gai asko daude, hori dago, bueno, irudi asko daude oso bereziak, ez? Nola Nora eta Maider biltzen zirenan Ibai gaineko etxe hartan, ez? Ondarrun badago etxe bat, Ibai gainean egina eta zutabea daude, eta ara marea bera zegoenean, umeak ara joaten ginen, eta han jolasten zuten. Eta hor agertzen dira gero xiringa, geroinaren garaian, eta arrantzaleen manifetara ere Nora eta Maider eta beraien amak joaten dira, emakumezkoak. Nora eta Maider eta Itzol eta Kirmen? Hori etorri zaitu nire batean burura, Bai, badago, transgenero ariketa badago. Laguntasun harreman mota eta iritu zaite egon zitekela hortik ere. Bai, badago. Asmatu da nara, ez, Ez, Aitzol ere horra gertzen da, bai. Holako izan genuen adizkidetasuneko pasartetxo batzu, bai, badaude, edo harima bintza badago. Bai, Nora eta Maider ez dira pertsona bat. Hor ja fikzioago da liburua, ez? Ez fikziotik fikziora egiten da jauzi. Eta ja, kamera aldatzen dugunean da idazleak kanpotik ikusi, ja erabat fikzioa da hori. Naiz da benetako gauza kontatu. Ze gustorari naizen, baina realizatzailea ja da horrela daukat keinuka esan ez denboraldetik gaizki gabiltzala, beraz azelera gailua zapaldu beharko dugu. Bai, venga. Bueno, bat, lehen egituraz mintzatu gara, baina ez zehazki idazkeraz. Ze zaila den zuk idazten duzun bezala idaztea, irakurleok horren erraz irakur dezagun. Nik uste dutela, zure literato edo idazle ezaugarri behinenetako bat, zema lantzen duzun hori? Bai, ikaragarri lantzen dut, horri biltzen naiz eskuko frenoarekin. Bai, ez dut erakutsi nahi, idazle gisa dakidana, edo ez dakit nola esan, ez? Ez dut erakutsi nahi, ez dakit hitz ezagutzen dudala. Gaztelaniazko bat datorkit gogora, patante ez duzula esan. Hori da, patantea ez dut izan nahi, inola ere. Eta gure garai hartako, laugarren internazionaleko garai hartatik datorkit hori. Nik ez dut idazten niretzat, ez dut idazten nire obsesioak gainditzeko, edo ez dakit zertarako, nik irakurlearentzat idazten dut, nik jendearentzat, edo herria, usten badiazu, herriarentzat idazten dut. Betidanik, Betidanik eta garai hartako elkarrizketetatik badator hori, ez? Artea egin, soziala, jendearentzat eta ez norberarentzat. Kirmen, eta hirugarren zatiaz ere, mintzatu beharko dugu, izan ere hor, hirugarren eta laugarren ahots bat sartzen dira, zure semea gabenak hain zuzen ere, ez, bi ahots. Bai, hori, idei hori izan nuen, bereek egiten dute nire ordenagailu eramangarria hartzen dute, eta sartzen dira, da, bideoa grabatzen dituzte. Hola, berri emalea balira bezala, o kasetaria balira bezala. Eta ikusi nuenen olako bideotako bat, esan nuen, hau da bukaera. Hau da bukaera. Eta bai, bukaera da bideo transkribatu bat, beraiek egiten duten aeropertuan, bukaeran, Nora eta Maider elkartu egiten dira, eta bidaia horren hasiera edo, da aeropertuan, eta kontatzen dute umeek, ez? Bada oso presente umeen ongizatearekiko kezka liburu osoan. Egokitzen ari diren New Yorken edo ez, hizkuntza, lagunak... Bai, hori hasieretak dago. Laminek hizkera propioa zuten, zergatik, beraiek hitzak asmatzen zituzten, ez zegoelako hitzik euskaraz, beraien mundua azaltzen zuena, ez? Orduan, hitzak asmatu egiten zituzten. Hola, bakartia diren umeek edo oso bizkorra diren umeek ere asmatu egiten dituzte hitzak. Eta hor kontatzen dut anaiaren kontu hori, nola oso bakartua egoten zen, eta bere hizkera propioa zuen. Gero, Unai ere agertzen da eskolan bera bakarrik hizketan, eta bere hizkera propioarekin. Eta bai, badago kezka hori, zergatik, gu oso, izan ginen oso zoriontsu, ez, gure haurtzaro ero horretan. Baina gero, konturatzen zara,
mota desberdinetako indarkeria hor zegoen. Indarkeria politikoa alde guztiz. Indarkeria politikoa eskuin muturra, Guardia Zibila, eta gal, dena. Gero, matxismoaren indarkeria, oraindik ere badagoena, baina uste du garai hartan are bueno, ez? Makorragoa zela, eta umeen aurkakoa ere bai. Orduan, bukaeran nahi nien erabateko boterea eman umei. Eta... Soviet infantillari. Hori da, Kambodiako umeak. Eta galdetu nahi nizu, Schwimmerre bazuen kezka bat, liburuan kontatzen zu, bazuela kezka bere militantziak ezote zion denborarik kendu maite zituen horiekin egoteko, eta behar bezala zaindu ote zituen edo bazuen horrelako zerbait. Zure idazle bizitza horrekin sentsazio hori eduki duzu inoiz? Hor badago gainera Rosika eta Maideren arteko paralelismoa, dena ez dut esango. Baina nik bai, kezka hori beti daukat. Saiatzen naiz idazketa orduak eukitzen eta gero beraiekin egoten. Zenik ondo pasatzen dut umeekin, ez dakit jendea, entzuten ditudanean gurasoak esaten, umeekin egon behar du. Nik ondo pasatzen dut. Eta gero, bai, eta saiatzen ez bidaiak eta ere neurtzen. Hor gogora datorkit, alako beste elkarrezketa batean, Mikel Reparazekin ari ginen, hain justu New Yorken bizi izan den beste euskal herritar bat, Amerikako arrakalak, Bote Lasterrean itzulita liburuaren izenburua, eta kontatu zigun, berak erabaki zuela Euskal Herrira, haiek erabaki zutela, bere bikotekideak eta biok erabaki zutela Euskal Herrira itzultzea, somatu zituztenen haien bi semeak, haien artean, ingelesez hizketan natural esan zuten jo. Hemen geratzen bagara, hau ja mugarria da, hauek New Yorkerrak dira. Ze asmo? Ez, oraindik euskaraz egiten dute. Naiz eta gaur, alabak esan duen, joango gara txakurrarekin forestera. Basora! Ez, oraindik geratuko gara, oraingoz bai. Eta pare bat urte ikusiko dut, oraindik ikasi nahi dut, hango gauzetatik, eta trebatu nahi du neure burua. Hasieran liburutegi publikoko beka, gero Columbia Unibertsitatea, orain New Yorkeko unibertsitatean. Bai, eta, bueno, bai, baditutan gauzak egiteko, proiektu batzuk, eta, bai, bueno, oraingoz jarraituko dugu. Hori da, forestetik aurrera, bereen elkarrizketak inglesten badira, itzuli beharko dugu. Ederki, oso milion dadila guztiak, irmen beti bezala plazera izan da, pena beste ordu herri bat gutxienez ez eukitzea. Bestela urde rekor egiten aldu. Hori da, egingo dugu, seguru. Hori da. Eskerrik asko. Ez horregatik. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.